Sorturen Kontseilu Nazionalaren izenean, lehenengo hitzak gerra zibilean ez ezik, eraso baten mehatxupean bizi den Siriako herriarentzat egin nahi ditut. Nire etxaien etxaiak ez dira nire lagunak, jakina, baina gernikarrek, durangarrek, otxandiarrek, euskal herritarrok, oro har, badakigu, ederki asko badakigu, bombardaketa baten ondorioak zeintzuk diren. Badakigu zer den herri oso bat suntsitzea, ehunka eta ehunka herritar une batean akabatzea. Nazia ala jankia, hegazki batek botatzen dituen bombek begirik ez dutelako. Eraso imperialista batek ez du arazo bat ere konponduko, ez orain ez inoiz. Bertan dauden arazoak areagotzea eta biderkatzea besterik ez duelako lortuko. Horregatik, imperialismo jankiari eta frantsesari erasorik ez egiteko eskatzen diegu. Ez gaituzte sarrazkiaren konplize egingo eta ondorioz, gezur guztien gainetik sortuk ez du ez orain, ez inoiz Siriako herritarrekiko elkartasuna isilduko. Azken hilabetetan, gertakariak arrapaladan pilatu dira, baina guztiek gauza bera berresten dute. Espainiar estatua ondoratzen ari da. Espainiar estatua ondoa jotzear dago, ezin diolako krisi estrukturalari eutsi. Krisi ekonomikoa murrizketen bitartez gaindituko dela sinestarazi nahi digute. Errezeta neoliberalaren arabera, langileak txiro bilakatuz eta txiroak txiroago eginez, beraiek utzitako banketxeek eta sektore finanzieroak utzitako zulo itzela beteko dela esaten dute. Krisi ekonomiko basati honetan, gero eta jende gehiago miseria gorrian dago, eta aberatsak zirenak gero eta aberatsagoak dira. Peperentzat eta peperen politikak aplikatzeko prest daudenentzat, ez dago inolako arazorik, beraien egoera ez delako nabarmen aldatu. Ze arduradun politiko mota da hori, beraien herritarrak gosea pasatzen ari den bitartean, beraien poltsikoak gainsoldatekin betetzen dituztenak. Zein bide lapurren eskutan dago Espainiar estatuaren gobernua. Zergatik gezurtiak izateaz gain, hain ankerrak dira. Badakizue zergatik, herritarrak mespretsatu egiten dituztelako. Ez dutelako herritarrekiko inolako begirunerik. Herritar xumeen egoera, beraien beharrak, beraien poz txikiak, beraien miseria handiak, ez direlako beraien kezka. Eta Espainiako herritarrak mespretzatzen baldin badituzte, zer esan Kataluniar herrialdetako eta Euskal Herriko herritarrei buruz. Gu mespretzatzen eta iraintzen gaituzte. Egunero mespretzatzen eta iraintzen gaituzte. Espainiar estatuak bere menpe dituen nazioak ukatzen, mespretzatzen eta iraintzen dituelako. Kataluniar eta Euskal Herritarrekin inposizioa besterik ez dago. Nos imponen reformas laborales que destruyen nuestros derechos sociales y laborales. Nos imponen leyes que implantan un sistema educativo que, además de ser elitista, nos españolice. Nos roban el derecho a una sanidad gratuita, universal y de calidad. Nos aplican leyes de excepción que secuestran en el día a día nuestros derechos civiles y políticos más elementales. Y, por supuesto, nos niegan en el día a día nuestro derecho a ser, nuestro derecho a existir como pueblo y, como tal, a decidir libre y democráticamente nuestro futuro. Hala ere, jai dute, aldaketa martxan dago eta. Hemen, sasi guztien gainetik, bizirik dagoen herri bat dagoelako. Eraso bakoitzaren aurrean, herri sektore eta eragile desberdinek bat egiten dute. Euskal Herrian lomcez aplikatzeko, lan erreformen aurrean greba orokorrak egiteko, gure eskubide sozialen defentsan gutuna osatzeko dinamika herrikoia proposatuz, desarrollismoa eta proiektu suntsitzaileaz geldiarazteko mugimendu anitzak antolatuz. Baina ez da nahikoa. Ez da nahikoa erazoi erantzutea nahikoa ez delako. Gure alternatiba eraikitzeko garaia delako. Espainiar estatuak Euskal Herriarentzat eskaintza bakarra dauka, ukazioa eta inposizioa. Eta guk eremuz eremu Euskal Herritarren eskubideak oinarri
Euskal Herriaren alternatiba eraiki behar dugu. Alternatiba hori eraikitzeko garaia da. No es suficiente con responder de manera conjunta y unitaria a las imposiciones de Madrid y París, aunque es imprescindible. Hay que construir alternativas, pero para poder construir nuestra alternativa como pueblo, tenemos que empezar a pensar y a vivir como tal, como la nación que somos. Tenemos que tomar decisiones en el día a día que sirvan no solo para parar las imposiciones, sino también para comenzar a construir nuestras alternativas. Y así, paso a paso, decisión a decisión, convertirnos en una nación soberana. Mendetan, Euskal Herriak pairatu duen gatazka politikoa konpontzeko aukera paregabea dauka bere aurrean Espainiar estatuak. Eta zer egin du? Arazoa bera ukatzea. Nos dicen desde Madrid que no hay conflicto político, que nunca lo hubo, así que no necesitan ningún proceso de resolución. Pues a esos de Madrid, que niegan la existencia del conflicto, les decimos que la actual actitud del Estado deja al desnudo la propia esencia del mismo. El problema no es ETA, porque su actividad armada ha acabado y los vascos y las vascas seguimos sin conocer un escenario de paz y democracia. El problema no es Euskal Herria, el problema no es de los vascos y de las vascas, el problema es del Estado español. El problema es la esencia franquista y antidemocrática del Estado español. Espainiar estatuak gatazka politikoa eta bere ondorioa konpontzeko aukera mespretxatzen du. Espetxeak ustutzeko garaia da eta Espainiar estatuak are gehiago bete nahi ditu, epaiketa politiko gehiago eginez. Euskal preso politiko askok, honezkero, kalean egon beharko luke, eta gainontzekoek etxetik hurbil, oso hurbil, eta inoiz baino urrutiago, inoiz baino okerrago daude. Espainiar eta Frantziar estatuen mezua argi eta garbi geratu zaigu. Ez dute bakea nahi eta gerra estrategia lehenesten dute. Mugaren alde honetan, PP eta PSOEri ez zaie bake eta demokrazia eszenatokia interesatzen. Beraien proiektu politikoa inposizioan oinarritzen dutelako eta badakitelako agertoki demokratiko batean, hau da, erabakitze eskubidea onartuta Euskal Herriak ziztu bizian alde egingo duela. Estatuek ez dute bide demokratikoa egin nahi, ondorioz behartu beharko ditugu. Euskal jendarteak behartu beharko ditu. Horretarako guztiok, guk ere bai, herri gisa pentsatzen hasi behar dugu. Nork, bere interesak alde batera utzita, Euskal Herriak burujabetzaren bidean urratsez urrats aurrera egin dezan. Euskal Herria, nazio gisa, aitortzen dugun indar politiko eta sozial guztion artean akordio txikiak egin behar ditugu. Akordio txiki horiek Euskal Herriak behar duen akordio handia osatu dezaten. Nuestro pueblo nos ha mirado a los ojos y nos ha dicho alto y claro qué es lo que quiere. La mayoría de los vascos y de las vascas, de todos los herrialdes, quieren que quienes reconocemos a Euskal Herria como nación y, por tanto, como sujeto de decisión, debemos de ponernos de acuerdo entre nosotros, visto que con Madrid y con París no hay nada que hacer. La gente nos pide madurez, nos pide altura de miras y que, por favor, no le fallemos y que demos la talla en una ocasión histórica como esta. Otras batallas, sin lugar a dudas, también son importantes. Las de la gestión, las de las instituciones, las del día a día, no vamos a negar su importancia. Pero tengamos esto claro, trenes como este pasan cada muchos años por la estación de cada nación sin Estado. Y en Euskal Herria ya se oye el silbato, el tren se acerca, es hora de tomar grandes decisiones y cada cual tiene que decidir si lo quiere hacer como partido político o como pueblo. Y la izquierda abertzale lo tiene meridianamente claro. Sortu quiere compartir el liderazgo del proceso soberanista que necesita nuestro país con el resto de fuerzas políticas y sociales que reconocen el derecho de autodeterminación para Euskal Herria. Y vamos a esforzarnos en llegar a acuerdos pequeños y grandes, por encima de trincheras partidistas. Y sí, acuerdos también con el PNV y con Geroa Bai, porque dichos acuerdos son necesarios para la vertebración territorial del país y para que antes que tarde Euskal Herria tenga la palabra y la decisión.
Por eso, el día 11 de septiembre estaremos en Cataluña, por supuesto, en la llamada Vía Catalana a la Independencia, pero el día 12 todos aquí, porque aquí comienza la Vía Vasca a la soberanía, y esa hoja de ruta la tenemos que trazar entre todos y todas. Ikusten duzuenez, etxeko lan ugari eta prozesu honen motorra nunbait baldin badago nire aurrean daukat oraintxe bertan. Hemen eta herri bakoitzean, sorturen indar guztiak herri mugimenduaren eta EH Bilduren mesedetan jarriz, ekin eta bultza egin behar dugu askapen prozesua bururaino eramateko. Gure proiektu politikoak, independentziak eta sozialismoak batzen gaitu. Euskal Herria libre eta justu bat eraikitzeko borrokan hasi ginen, zuek eta gu eta zuek, guztiok batera, nork berea ematen, zailtasunak zailtasun, etxaiak ez digulako ezer oparitu eta askatasuna ematen ez delako. Zuek, lehenbaien, etxean egon zaitezten lanean jarraituko dugu, baina bitartean ere, guk zuekin batera, eta zu gurekin batera, gure proiektu politikoa gauzatzeko lanean jarraituko dugu. Orain eta beti, lehen bezala, guztiok batera, konpromisoa, antolakuntza eta borroka. Euskal Estatu Sozialista eraiki arte, konpromisoa, antolakuntza eta borroka. Gora Euskal Herria Sozialista! Gora sortu! Eta gora ezker abertzalea!